Bueno, kaixo, gaur Nacho de Esteban eta Izaskun Lasarterekin gaude, beraiek mikromusikaleko antzesleak eta abeslariak ditugu. Eta, galdera pare bat egin nahi dizkiegu, ea mikromusikal hori zer den, eta, gogo pixka basartzeko ikustera joateko. Aipatzea, lehenik eta behin, Nacho musikaren mundutik datorrela, hainbat musikal zuzentzen ibili zara zu, eta gaur egun, musika irakasle, zara batez ere. 13 urte irakasle bezala, eta da, gehien gustatzen zaidan egia esan. Baina, mundu hau ere asko gustatzen zait, bakarrik oso zaila dela, eta, noiz ben kasartzen naiz, eta egiteitut gauzak. Train Izaskun laguntzarekin, pasa naiz zuzentzetik, antzestea. Eta Izaskun aldiz antzerkiaren mundutik eta zirkoaren mundutik dator, ezta? Bai, ni antzerki eskolan ikasi nuen, eta gero zirkoa ikasten dut, eta hori, pizka bat denetarit egiten dut, eta normalean irakaslea naiz, antzerkiko irakaslea naiz, bai, eta hori. Nahiko genuke gehiago jakin zuek egiten duzuen ikuskizun horri buruz, eta, mikromusikala deitu diozue. Karo, gu musikal bat zer den gutxi gora bera badakigu, bai telebistan ikusi ditugu, edo batzuek sorta izan badute zuzenean baita ere. Zer da mikromusikal bat? Formato txikia bat da, ez? Bai, hori da. Kontzeptua dator gehiago antzerkitik. Sortu zen orain dela ez asko mikroteatro ditzen dutela, bai? Guk sortu dugu pixkat mikromusikala, sortu, egongo dira, baina ez ditugu ezagutzen. Eta da, dena laburtzea, murriztea, bai? Iraupena txiki, askoz ere gutxigo irauten du, eszenatokin gaude bera tani bakarrik, antzesle, kantatzen, eta musikari bakar bat, dela Maria Superbiola, eta akustiko formatoan ez da, orduan da dena txikixoa, eta gero dago beste espiritu bat dela publikoa ere gertu egotea, ez? Sentitzea publikoa dagoela pixkat barrenen gurekin, eta harreman hori beraiekin izatea ere, mikromusikaletan eta mikroteatrotan egoten da pixka bat hori. Zuek egiten duzuen aurkezpen hortan, lantzen duzuen gaia matxismoa da, eta konkretuki, mikromatxismoak edo zer dira mikromatxismoiek, ez? Matxismoa hitz egiten da, mikromatxismoak. Azaldu guzue pixka bat, hori ez, eduki hori sartu duzuena zuen mikromusikalean edo zer den? Hori da niretzat, nire ustez dira egoerak arruntak badirudi direla, baina ez dira hain arruntak, baizik eta azkenean dira matxismoa, ez? Azkenean eramango dugu karga kultural bat, eta hori ikusten dugunean iruditzen zitzaigun normala dela, baina azkenean ez da normala, ez? Eta hori, lantzen dugu hori, ez? Egoera horik normalak direla, ateratzeko eta ikusteko zer diren. Lehenengo gauza niretzat hitzaia ez da legezkoa, zeia esatuzu mikromatxismo eta jendeak ulertzen du dela, gauza txiki bat. Orduan, ja horrela gelditu da eta horrela ezagutzen dugu, ezta, baino garrantzia eman behar zaio. Eta gero, jakin behar da, eraso bat dela, eraso sexista bat dela, bakarrik dela izkutua, eta hor dago, hor dago garrantzia, ze izkutua dago eta gizartean dago ikusita normaltasunarekin bezala, ze urtez urte eta belaunaldi batetik bestera pasatzen diren gauzak direla, aitzunatik gurasoetara, gurasoetik seme-alabara, eta bizitzen dugu normaltasunarekin. Eta hor dago arriskua, ze hori entzute ditugu gauz batzuk guretzat direla normalak, aldatu behar direla. Adibide daude, adibide pilo bat. Eta entzuten dugunean, igual sonatzen du, baina esageratzen ari zarete, eta ez gaude esageratzen. Ze hor hasten da dena. Zergatik pentsatzute esageratzen dugula, ze barneratuta dugu, bai nik, bai berak, bai Mariak, bai denok. Orduan, kontuan izan behar dira gauz guzti horiek. Orduan zuek azaleratu egite dituzue antzerkiaren bidez egoera horiek, ez da, adibideak jartze dituzue, eta zer proposatzen duzue hoiei aurre egiteko, edo nola uste duzue egin alzaiela aurre matxismo egoera normalizatu hoiei edo, ez? Lehena garrantzitsua da gauza hauek ikustea, ez? Hori... Visualizatzea, ez? Egoera hori kalera ateratzea. Bai. Eta konturatzea agian ez direla normalak, ez? Eta hori da niretzat lehen gauza, ez? Ez badugu ikusten, ezin dugu aldatu.
ez? Gauza da ikusten dela, Bai. baino alde batetik lana uste dut izan daitekela zaila, baino beste alde batetik ere erresa, zergatik ze, da gizarteko gauza bat, eta ez da egun batetik besteko gertatu daiteken gauza bat konpontzea, bai? Baino bai, jendeak ikuste, eta batez ere, hori, belaunaldi berriak, eta gure lana da hori, irakasle bezala, gurasok bezala, pertsonak bezala, hori, gure gurasoei edo aitonei aldatzea zailago da, ze beraiek dute oso barneratuta. Baina guk jarrera horiek ikusten ditugunean, beraien kontra egin. Adibidez, gure aitak hartzen dio, eske dozin gauz izan daiteke gure amaritarro bat, eta handa, kita, jala aurire jo, nik irekiko duzuk ezin duzula. Bale, nire aitari agian ezin diot hori aldatu, esan aldiot, baina nire semea edo nire lagun bat edo edozin badago ondoan, esan, aita, zure indarrez du izango, baina lortuko du, berak ere egin dezake. Ze, guretzat normala da hori esatea, gauzoiek esatea, baina gure txikiei erakusten badiegu ez dela normala, eta esatea, emakumeak ere egin dezakete gauzak. Beraiek ez bizitzea normaltasun horrekin, jaket guretzat zailago izan behar den, datorren belaunariei aldatzea hori. Eske, jo que se. Eta lanetan, toki guztietan, ikustitu gauza normalak, zukuten zatarna batea. Ni noa izaskunekin. Ni eskatzen du Coca-Cola bat, berak kubata bat, eta nori eman behar diote kubata. Neri emango diote kubata eta berari Coca-Cola. Eta gero neri kontua. Eta gero, da dena hola, gauzoiek ere aldatzen jun behar dira. Zer normaltasunarekin hartu ditugu. Azken mezu bat jende animatzeko mikromusikala ikustera. Zer esango diozu jendeari? Ez duguna esan oraindik da, mezu hau dela, baina guk ere adierazi nahi dugula mezu hau musikan. Ze ere musikan guk bertan harritu gara entzuten kanta hauek esaten, ai ama, baino benetan hau esaten ari gara, eta igual da guk entzun duguna betienek, eta gure kantarik favoritona, eta esaten dugu, ostras. Abestien letretaz, ari zara kasu honetan? Kantatzen dugu, eta entzuten dugu, eta guan, nire kanta hau, eta hori, gizartean sartuta dagoena sartzen dugu kantetan, eta gaude kantatzen, eta ja ez reggaetonetan, eta horrela, hori ja nahiko obioa da, bai? Baina, edozein kantetan dago jarrita. Eta, nahiko erakargarria egin dugu, ze jarritugu 3 sketch, 3 zati, arruntak, bai, eguneroko gauzak pasatzen direnak, eta edozeinek ikusi dezakela, eta hasieran ikusi behar duten normaltasunarekin, esaten, hori edozein tabernetan gertatzen da, edozein bikotetan, baina gero gure nahia da, hori buelta matea eta esatea, ostras, bai, erreflexio bat egotea, ez, musikalaren ondoren. Eta hor ere lan bat astea, alba dugu, gure oso txiki bat. Bai, gauza superbitzia da, azkenean, abestiak lantzen dugun bitartean, batean, hori esaten du abesti hau, benetan, pizka bat agian arreta jarri gauza hauekin, bai, eta hori. Hortxe daukazue gonbidapena, eta behintzat ideia oso polita da, orain ikusiko dugu nola gauzatu duzuen, abenduaren 20an, okerrez banago, Atarrabiako kulturetxean.